Kaixo egunon, ongi etorri beste bideo batera. Beste plato fanaien amaiera artistiko batera. Aurreko astetako bezala, hau ere, gaztelu amaiera da. Eta irabazteko txuriak bere epeiak koratu behar du. Baina hemen, leheneko mugimendua de zazpi ez da ona. Baina ez da ona, ez gaztelua de bostengatik. Zerain, gaztelua de iruk, babesten du pioia eta piak horrek koratuko du. Baizik eta de zazpi eta gero, orain, lehen da bezi. Alfila zelau, de iru laukia babestuz. Jake, eta orain, erregeak mugitu egin behar du, gaztelua de bost eta pioiri jango du beltzak. Beraz, ze hasieran ze mugimendu egin behar dugu. Lehendabezi, gaztelua ela. Zergatik, beltzak ez daukalako mugimendu honik. Lehendabezi, alfila zelau jake, orain, alfila de iru, eta alfil beltza hiltzauta dago. Gaztelua de bost hori jateko, gaztelua de lau jake, B bostera ezin da joan xake izango zelako, errege A bost, errege A C6, gaztelu txuriak bere pioia babesten du eta hau irabazta da. Beraz, gaztelua de lau eta gero, erregea mugitu egin behar. Aukera bat baino gehiago dago, ikus dezakegu errege B3, de zazpi, gaztelua de bost, eta orain bai, gaztelua E3. Hasierako poziziora voltatuz, zergatik? Orain jake delako, erregeak mugitu egin behar du, eta orain bai, gaztelua D3 bere pioia babesten du. Hala ere, mugimendu honena ez da gaztelua D3, ez da honek ere irabazten du, baizik eta alfila F5, piliori babestuz. Alfila F7, gaztelua D3, eta horreko mugimenduan koratuko du, baita ere gaztelua E8 politako eginez, eta gaztelua D7 eta gero gaztelua B8 jake, eta horrengo mugimenduan zuriak gaztelua jango. Beraz, gaztelua elau eta gero bakarrik falta zaigu bosgarrenin jera jutea. Noski ze bost oso txarra izango zen. Beraz, erregea A bost. Orain, D7. Gaztelua D bost. Eta orain, aurreko azetako magia antzekoa. Gaztelua E bost. Gaztelu beltza hiltzatuz, baina gaztelua E bost xake da. Orain bai magia etorrela. Alfila E4. Noski hori jan behar da, ze gaztelu beltzak ezin du de bostera bueltatu. Beraz, gaztelua E4 jake, erregia D3. Eta orain bi aukera dago, noski. Gaztelua E1 eta gero, errege D2, eta aurrengo mugimenduan pioiak koratuko du. Beraz, alfila H7, xake hori mehatzatuz, baina ze gertatzen da. D8 dama, jake dela. Eta errege A6 eta gero, dama D6, eta aurrengo mugimenduan, bi mugimendu barru, zuriak alfil beltza jango du. Eta hau irabazta dago. Bueno, eskerrik asko hor egoteagatik eta horrengo bideo batera arte.